Maitia, cosa sagutzen dezu, etorrera, nere bihotza pipil argitzen da zu ikustean. Zoriontsu eta maitegi, dantzatuko eta gurri goxo eta ederrena. Maitia, goza ezagutzen dezu.
Bueno, ja berez jaialdia bukatu da, baina aurten egoera berri bat dago. Urte asko berrimonean zurentzat taldetu bat gutxi dute, eta berri bat sartu da. Orduan, niko genuke, homenaje txiki bat egitea. Estaba diciendo que por sí que se ha terminado el jaialdi, pero este año la dirección estaba lo deja y tenemos una nueva dirección, entonces queríamos hacerle un pequeño homenaje. Mesedez, Arantxa, Inma eta Irene, Berturatu, Mikel, Ana eta Lourdes Ebai. Eta guraso guztien partetik, guraso guztien eta irakasle, jangelako eta ikasle, eskertu nahiko genieke nago dena. Merezi dutela. Vamos a resumir lo que se lo merece. Pasa obrero.
Bueno. A ver, bertso hauek Vicente Gorospenek egin ditu, eta beraile bai minezka. Ja bukatutza dago. Baina, esan beharra dago, ikusten dituzuen kamiseta polita hauek, diatistak Tolosan eta Tolosaldean euskara publikoa aldarrikatzeko. 5 euro daude, beste merke, animatu eta bintzat Tolosan ikustea euskara publiko bat badaura. Eta hori bai bukatzeko,